Koronavirusa etorri zaiku etxai isila bezala. Gure etxetan, soko denetan, gu hartu gabe sartu da. Gure osasun eta hagemanen lapurtzerat heldu dea. Elkartasuna indartu eta birus hau gaindituko da. Egin behar duguna, naizta parte izan, elkar lagunduta maitatu, amodioak deurua hiltzen baitu. Koronavirusa etorri zaiku senideak ebastera. Adiskidea ehortzi dugu adiorik ezerranak. Azken agurra egiazkoa ez da hilo binegote. Birua baita elkar artekoa, zerulurak dena lotzen. Egin behar duguna, naizta parte izan, elkar lagunduta maitatu, amodioak deurua hiltzen baitu. Egin behar duguna, naizta parte izan, elkar lagunduta maitatu, amodioak deurua hiltzen baitu. Elkar lagunduta maitatu, amodioak deurua hiltzen baitu.